zitxe. Zu kafienik ez nie, nik inbernu zuzedue, zuk txitxarrunik atune, aurten beberu emoten. Eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, aurten beberu emoten. Eungo atxigua zemanken, aurten beberu emoten. Eungo atxigua zemanken. Saludatu beharreo. Bai, barkatu, eske deportietxean kontu honekin astu saio hasi dala eta dana. Desde luego, ibeti igual, asku. Olako asmokin azte gurtia eta gero kaka. Bai, nore lagun bate urtero esaten dau puntuala izango dala, eta gero, ondiogan ez da pasa eguni beran zainez gazen nagoen berrixan. Bai, nik imagina dezaute izkiat, urtero aurten erretxe utzi gozioat. Ba, userixo, gala, ikusiko zua urten baiet. Baiet, Martin Fise paino sasoi hobi euki urte bat pasa baino lehenago. Bueno, venga, laskurainek bere asmoak segitzen bitartian, guke gure saioan, gure asmoak agutxi barko txeu ba, oze? No, eskerrak, bade untaldien bate materne gauna. Bo, zemaioa! Ez den kontuatuko ginala, goazeman kontsulta. Eskerrak ez gian agirretarrak. Eskerrak ez dian arragitarrak. Festiot bat itxurarik hartzen. Eskerrak deitu diguzuen, bestela? Ta ederra dute, primerako zaila. Venga, mentalizazioa, venga, maio, Josemar. Bukara arte ez ezu egingo, atentu. Erosien, jau, onamak ez daiz esango eskuntze. Bai. Aturrak eta entrenatzeko. Asintxo, zertan nahiez? Ba, hemen txen hausi, arazoi aurre egiten. Koz! Idurre, etorri segirun. Bua, txabal, laguna zei euskal lokalian, Ba, bizkatin egon bikori zehon batzarra da kaude. Torrean eta garroan. Kio, bakuko informia behiatzen ditu, eta gastua murriztu behar ditu. Adios. Etxeko ekonomizi zaniatzeko neurri sakartzira bakiro. Ba, zen neurri klase hartu txozue? Ba, idurre zure hilebete ontako pagak akabo eta mobileko saldueke, bai? Ez da zirraiatzen, Si manda patron, no manda marinero. Atxitxe, amatxuri zura afalosteko patxarrak, Horreaz bediru bizkata horrako de. Ne afalosteko patxarrak? Bai. Eta beste gizpadau, bukatu da gaurko bilera. Llama a favores. ordu hartu maldea. Sentitze baino laizolak ordu guztik hartuta dazkan. Atzo mai, Carmen, ondokoen buzoian eskua sartuta ezin jatea egiatu zen, behidan nolak jatu zen jauna. Iñaki nago, uste grabia dala. Ezin aurgaitu zuzkalato. Ba, nahi bazu ere igota itxain, kaso tartetxoen batian, baina... Bozazago gotxeka. Hortxe zion, azkar moitze batxun, harrapatuko nau. Ozen? Ate bazaitxean ezka, abaila untan eskua mina matentzian. Harre hemen eixita, hemen goñat, mutu hai! Doktor! Lasai neska, lasai! Ez den kontuatuko ginala, goazeman kontsulta. Hemen den, Andres Zabaizola, doktor. Otzian. Otzian nahi. Sartu aleike. Ez zion inor. Goazeman berda, bertan itxengo zala. Mai, Carmen, batak zeren? Jolasteko algatxun medikos de fronteras eta? Ez den hola, medikos y enfermeras esaten. Txatxola. Hartzan.
Pasa. Eseri! Iriki hauan? Ez, ni haman errezetak hartze etorri naiz, Zun lasai, maitu oso maiko ona. Justo honen pasila. Iriki hauan? Honeko zoitxura txarra daka, Onda kiatza, babeten ziaro. Usta dut zaude, Raiosek izeko tubo itako baten sartu eta ikusiko deo zer dezon. Zerzaik egin badago, daitiko izago eta bestela barritz ikusiko gabezta munduan. Horregalupa. Jainkuele zenia, mia, zerten ari zarete hemen niri batak jantzita. Zinetin osatuko. Doktor Ola izola eskerrak etorri zean, behira sasuzea atea zaidan. Txipilu jantinta oina beltza, ba? Tira, ez den besterako izango? Pomada bat emango dizut. Baina ez aldezu txekeatu bihar. Odol bildu behin gozat jo? Eta rangrena, tilmo zaiteta bezia bosten goiateta. Karo! Nola ingo kontxan. Ia, ba. Baina gana eskerrekin ikasi berkauta nahi txen, eta ez da kaeda behikortako? Ministu ingo naiz ez da. Ez emakumea, ez da beharrezkoa izango. Baina behira jozu begin inia sikiera, ia dilatauta dakan? Ai, mailuak egin jode langinan. Tirita bat ipini bentzat. Sus! Bueno, hola bai, hola sendatuko zain kolpia. Oengo meiko hauei norbeak esan behar zaindan gaitzan arramailua. Baina eska. Katja, ze kolore aukeratuko zenuke? Zertako? Ba, erosi behar edan Mercedes berrian tapize jantzat. Jode, etxuntan dirua sorranda frigorifiko hautsa. Erosketa egitea jumerkoet. Kaino paretik, umia! Haizu, etxe hontako intimidadia errespetatu. Atxua! Ah! Intimidadia? Ire ipurdia nolako danburuz dakiala astintzen ala? Esku hauek makina pardela latizkina etxe hontan! Izane, agirretarrak beti arregitarrai kaka garbitzen. Nunda atxa! Katuk belarri jan aldikala! Nunda atxa! Katuk ez ditek belarria jaten! Mingaina jateitek! Iri estik bajan! Nunda atxa! Lanian, konsultan. Batzuk lan naiteue, ez beste batzu bezala beti enbazuan. Beste belarrondoko nahi lehen! Eskarrak ez gean agirretarrak. Eskarrak ez dian arregitarrak. Ez da posible. Zer hartzeu ba mosola? Zuekin ez da atarramentu honek! Etxen sartzenan izuek utzi behar! Ba ez den beste erremilloik! Oain pamilikoa gaitxun da! Zer? Atxuzuna, izeba! Irainik ezkio nahi, Salamakako paper hauen erabera. Parien dakaunat. Tomasi arregita. Arrege! Ez da posible mosola! Baina, idurre, ez adezu esan launak hemen ingo ziela. Bai, baina bileratik aldeiteko esan dut. Zue hola saio ontxetorrekoia. Idurre, zeitu zuratxonak hemen gure lokalian. Inontan etxian gauza geizki daude eta entrada kobratza etorria. Idurre, lokal haule guriare bada? Lokal launeria da eta sartu nahi balin bazue dirua patu zeitun. Joe, banik ez da diruik ekarri. Ba, orduan segi, etorritako bidetik. Bua, txabal, karneta eskatzea bakarri falta zaizue? Ba, hola segitze bazue, hortan hasiko gea. Eta zenba patu behar da? Ba, 5 euro, atxuna jarri du prezioa. Guai du. Bueno, hori zure partida. Ni Torres 5 botella hostean, hijo. Ezin sinistu pariente geanek. Salamankako artxiboko paper hoien arabera. Herri honteko notaiua kastelianu hauan. Ta arregi biharrian
Agirre jarri zilanea atxan partidan. Ta ala urte askuan sekretuak gordeta jonda. Tane seme honek. Salamankako paperroien lortu dizkik, ta ala jakin dit jau. Ne, ta ire atxazianak. Ana jagitu ala. Bizkitak! Ta familikoak gianez, zuen negozioan parte tokatzen zaigu. Baita zeare! Zue jendia iletxe txarra egiten besteik ez dakizueta! Ze zeindatuko zuen zuek! Eloisa, etzaia mingainatik tirain, Eskapeta horregatik ez balit, elitzake inor zendatuko hemen da! Lasai, guk ez dugu hemen lanikin nahi. Guk irabazien partea besteik ez dugu nahi. Itxain. Registrakuak behin gaizki apuntatu alimazun izena, beste letrasen batek hanka sartuko zuen igual. Nola dakigu paper hauek egitea diotela. Izango zaba egitea. Ordun zeati dazkate, Salamankan ondo eskutuan. Salamankako paperroekin baino gehiago pilatzen hau. Ne atxona zanan libruaken. Ze libro? Argitar Petrikilloen ibilera txerrenak. Ikusten, Tomasi? Eskopeta beharrik ez dinaugu, jendia sendatzeko! Nahikoan hau, libru ontako arrezetakin! Hortaz gainea, arregitar familian seme alabei derri horreak utzi beharreko abilezien dekalogua zekarren. Arregitarra baldin bazeate, jakingo zua! Eukiko ez ditugu abilezioik, oantxe bertaniak utziko eskizueu! Zain edizue proban jartzia! Lehenengoa, benetako arregitarra mingainakin belarreia ikuitzeko gai da. Zuen xanti horrek ite baldimau paper hauek surta. Konforme! Kendo, estorbutik enbazua! Trampa indezue! Ze? Trampa indezue! Ete. Liburuan argi asko jartzeu. Mingainagin belarri ikutu. Baina ez du, zehazten zeinenakin zer nena. Bai, baino! Iona, iselek, eta guazema hemen dilen balen, guezgatxuk eta olakuak. Hoi imposiblea den, eta gainea zinezkoa. Gure atxazanan bizkitak abilezi asko izango zetxunan, baina umiak mundua ekartzeko ez. Antzua izan. Zuen buta zio bezala! Ta oin, alde berri biztatek! Hai badei! Akordau, un pasito palante eta bi pausa aurrera. Biber kirubariz, kriston ridikulo engau. En kasu, palante eta bi pausa. Patras eta beste bi. Bai, palante patra eta palsuelo. Barregarri xakatukoaz. Tete, ontsuntxe, bat, torre, atento, Barkatu benetan, ez dakiz ze paso jaten. Neri gaztetan, osintxuko Jim Kelly diartxe zozten, Nun hartu duzu Nun? Manon izango da gaba Juanetin. Ui, nik susmotxar hartzen diot Juanete horri, Hobi izango alarri aldeko ideitzea. Ja, urrundu zaitezte, hemen ez da ezer gertatu. Zein da zuen harrialdia? Hauxe bietzeko gogortasune Juaneti.
ez diot bat itxurarik hartzen. Eskerrak deitu diguzuen, bestela? Hain grabine, ingresan birnazue. Euskaltegi baten ingresatu. Hemen konpontzen saiatuko gara, ez da nauzi? Bai, Gartxot, atera tresneria. Oi, mine mangozta horrek? Tira, ikustaku, hemen, gilipitxi, jodienda, hemen, Juanete, Juanikotea esan behar da. Juanikote? Bai, badakit hasieran gorra egiten da, baina oituko zeriten. Juanikote? Mea ze da hori? Bueno, jakin izan maneu, 10 puntan zapalduko zintudan. Maria, guazen hemen. Entzun berdizenak belarrexak eukitxea txiki. Ea, venga, berriro hasiko gara, Bat, 2, 3. Gartxot, gure betebeharra askotan eskertxarrekoa izaten da. Ai! Barkatu nauzi, Juanikotea zapaldu aldizut. Ez! Kailua zapaldu dira. Kailua. Nauzi, ziurran zaude, kailua esaten zaiola, niri iritza... Ixo, eta segidan zan, Gartxo. Uine kuskuluk! Geldikio nahi motel, bestela nekatuko aiz. Nekatu, ni beste gauza batzu nekatzen ari gehiago bain ere. Esate bateako? Mainukorta botatzen txuenak asmatziak, horretxe nekatzen honi askoz gehiago. Ha, moen aipatu zula, jendeak guatuko alda mainukortak azkenekoan botatakoaz? Ba, ikusi beldurripe, memori pixkatiteko. Hala, denak ilaran, venga, hala. Banan, venga, oso ondo. Zentro komertzialen topatu, olentzaro begi gorri. Honentze bertan eskatuko jot erregaluagoare. Oño, bai ume ondila. Zu zertzea, klaseko repetidoria. Ba, ode, anderen jogen errazena errepikazio izaten da. Bueno, ta ze eskatu berdiazu. Bo, debalde, emagume eder bat, totaren bat, eta erentzi potolo bat. Baina hori nik ezin dizut ekarri. Beti zuen DVD bat egin konformatu galtzinake? Beti zuen DVD-a, argi ezago ezut. Nik eskatutako espazio ikartzen bibeiko gugimu oza mendira. Zer asko, bat entenditu aldeko hain? Alkain, subtitulauta egozinik asmatzeko, Ba, subtitulatu bere, bado, jende olertzeunik, Aitu jendeak bielitakuak. Nik esan dakoa, ez bali mazu ekartzen, bibegi gorrikin joango zea mendia. Aitu, mainukortak hau esan du. Nik eskatzen dizuana ez behar didazu ekartzen, bibegi gorrikin joango zera mendira. Nik eskatutakoa ez badezu ekartzen, bibegi gorrikin joango zera mendira. Bueno, eta bai jakintzau, zein jungo dan Casa Julianea, 2 personetzoko afari hori egitea. Asko? Venga! Nik ateako, bale, kristri lusit, eta lehenengo atratzia. Atea. Ai, ama! Hau nerbiluak! Bueno, jazen ama urteko lehenengo irabazlia! Maria Jesus Azkue bidanikua! Maria Jesus Azkue, zorionak eta disfrutau Casa Julianen 2 personentzako afaiar horrekin. Eta ikatzakin? Ikatzakin, zeo zibertu, Ba, ikatzakin leike ikusi, nola itxeben Julian entzuletan, ego etxian parrilla jarri eta ikatzakin, trat. Egina. Alegintzia libre. Bueno, eta oin ikustau, gure besolaiak ze peripezin dituen aste honetan. Baino. Dagoeneko dastatu ditu mainukortak Zeanuriko gazta lehiaketa honetako gazta guztiak. Nahikoa lan izango du, hoberena zein den aukeratzen. Pinta ederraute, primerako zaila, txapeluna ez hauzego begiratu izkina. Ja, baina zein da gaztarik hoberena, Mainu? Guaintze bertan esan dizutua, izkinegoa, azkenegoa. Baina hori ezinezkoa da. Hau dela, hoena, kremosuena. Baina hori gaztatxoa da, nire semearen merienda hemen ahaztu duena, gaztatxoa labakak herrie. Argi esan dizut, pronto mateko kremosuta gaztkia dontzeko kampeoa. Ze, antzeman odiozue?
Ez? Erne belarrik, berriz bai joata. Argi izango ezut. Pronto mateko karnizuta gazkia bontzeko kampeinoa. Ta? Oain bai ez da? Ba hartu telefonua eta deitu Bildurripe. Tane moduan arroztuik izpaukazu ebe. Deitxu bazpada, suerte puskateken izaleik asmatziata. Telefonua, 94301 deitu? Bai, ero bestelan, bisaldu email bat, guazemak abildua.eitb.comea. Aste hontako saria... Iraola! Venga! Venga, Iraola! Venga, Iraola! Ego herritan sobratutako turro ja! Sorpresa! Venga, Iraola! Zer da, venga, Iraola! Oitu, egoten! Bi lagunentzako hegaldi turistikoa Hondarribiako hegan servicios aereosen eskutik. Alegia, avionetan bueltaskate matea! Bueno, bakizue, saria guztoko olimakazue, deitu Bildurri gabe! Latigo! Hauetzek bi egun hauetan ibiltokian ikusi ahal izan diren proposamen batzuk, baina Zibelez, hasi besterik ez da egin. Zer dan animalia? Gaurko unien ze importantzia ematen zenion jantzilei. Ikestilek baundile ematen, jundaneko 7 urte hoitan, alkandora berdinak inateizkigu zea soli sombraketa. Aziko xaldezu, ze piurakin ibiltze zaten. Piura, nahi arrebak, ez dizien garropa, arrebak. Abai, kalidadekua, Zer da hemen? Ahi, zeo, Xerramon? Laneko arropakin? Laneko arropakin? Igan dion salafesta zaigual igual jutea izta. Ennetzen nahi, Xerramon, ennetzen. Galtzak eusteko potro egiztakak. Nik ez ditela bere arropaik. Baina eskadoran kableak. Eskadoran, jan. Ennetzen nahi ezela. Gatzak egosi berrian, gona egosi berkotxok. Ahi, zer, Rufino, zaldek ez esan beharo. Zea, ofistulakino, ire emetzen azita, Izan, guain, galtzak ostia donostin zaila zioki. Rebaja ditu. Rebajak? Ostia, barkazago Xerramon, ennitxekin, Ennitxekin, ze? Zezaten aizate? Ez daketela rebajeta jundak galtza pare bat erosteko potroik? Abendio! Berezin eskiba galtza puto hori rebajetan bain nintzate baita galtzoko ondinetzate! Hau, Xerramon, venga! Mentalizazio, Xerramon! Venga, baina, Xerramon! Bueno, ba, bera, hemen dituzu blue jeans, lonetazkoa, pintzaduna, txinuak, eta iritsi zegun modelo berria. Baratzen hau, vuelve xerra, Rufino! Azakuta, Xerramon! Bildurripe, refrigeración, Xerramon, refrigeración! Adio, Xerramon, venga, 3, 2, 1, latigo, Xerramon! Emaio, Bildurripe, emaio! Ja, markatu, Emaio, Bildurripe, Xerramon! Emaio, Xerramon! Iño, Kirri! Ago, Xerramon! Emaio, Urrago, Xerramon! Ema, Bildurripe, Xerramon! Xerramon, oain igan apueste duteko garatzen hau, Txiki, zaskatu hauek, amigos! Zaskillola sartu rubia, eta usta rubia! Ja, zemuz bat ez Kapatzen hola! Iondia izta, atorra zago, Xerramon! Ago, Xerramon! Venga, Xerramon! Animo, Xerramon, látigo, venga! Refrigerazioa, Xerramon, refrigerazioa! Emago, Xerramon, venga! Sí, Xerramon, emago, Xerramon, oain igan, singo izki gainea. Animo, Xerramon, Xerramon, bajarra faltaketa, venga, Xerramon, aio undile izta! Izta, sekatu, Xerramon, venga! Pentsakita undile begitatu, Xerramon! Undile, Xerramon, venga, Xerramon! Venga, Bildurri, Xerramon, animo, Xerramon! Sekatu, Xerramon, venga, Xerramon! Pasaketa, Xerramon, emaio, Xerramon, Bildurripe! 3 euro mesedez. Kauen dio! Ze, hostilla, pasatzeko! Kartela, lapurtu zetek! Zer zaten nahi jaiz? Izango ban, kabroien bat. Zingzana ikusi dute mendik. Zuk, kendu gatu karteri horri. Hemen ekibokazio mote onda, Dauzea, ba? Etzekit, nik etzekiten. Zu, nirekin. Dauz zuri izango da. Txoten, ez sekule ikasiko! Izurrai! Xerramon! Venga, sí. Me caben, tío! Buah, txabal, sarrera kobratzia ere, hemendik aurre peta gutxi erretzen hasi barkoet. Huelo laio itxare, tristea zeate geho, Tristia paga ikes eukitzea da, tio. Nik enun baitetik atea darko epa dirua. Ja, baina guzune launa geha, idu. Baita, hau ationan lokala. Ze kapitalista bihurtu zean, enun ustelakoa zinen ikane, idu? Ez zeateke jauko! Zerbeza ekarri izkizuet, ia animatzi zaten. Zerbeza kauena, tio. Kisto sekua dakat ez tarreia.
Eskerra norbait akordatu ba, bestela prezioekin. Kieto, lata bakoitzeko euro bana. Buah, txabal, ni bano hemendik, bestela arruinatuko gaituzte? Broma dala, tío. Hartu lasai, etxian kontu gaur. Trakatan, hiru errege, trakatan, earkigatxikea. Josen Tolosa Gabon! Bezondiala, Xabier. Earkigatxik zaleok! Behondizuela, hemen txagaituzue astero legez, errege eguna pasada. Baina, gaurkorako ze ekarri diguzu, Josean? Bai, garro txintziuk, aldakaoko Tomasiko txintziuk, eta esan ziuk, urtero, erregeuneko bazkarin, bakik, Roskon Reyes jateie, eta figuratxoa tokatzen zoien personak, bazka Josua patu berriztetek. Figuratxoa edo baba? Oidek. Eta nunbait, urte batzu bazamiskiek, figuratxoik ez dakela azaltzen, nunbait batematek tragatu itek. Batematek irentxi eta gero ez esan ez? Oidek, eta ala zipatzen bazkaia, eta orduan gui bialtziziuk imeia, galdetzeko, aber, zein leiken hori ekiriteko. Hori ekiriteko. Horidek, eta hortako, Xabier, guk gar prepatuko ju Roskon de Reyes bat eharra. Berezia. Eta mentxezakau masa, eta Xabier Daniesiko atxuk bat. Erne Tomas, Galdakako Tomas, Roskoa segituan egingo dugu, eta segituan jakingo duzu zeinek irentxi duen figurita edo baba. Baina hori bukara arte ez ezu jakingo, atentuen. Gozo, azerok masa. Bai, Xabier. Bueno, guain ekarrizak bandeja alzeakoa. Bai, labekoa. Labekoa, oidek. Eta guk guain hau ingo ju, rosko forma emango zio hau, eta laben sartuko ju. A ber, Xabier, jarrizak. Hemen txerago? Betxu. Hola? Rat? Betxu, zer rosko. Ondo. Guain jarriko zizkio, hemen, gorrik eta berdek eta jarriko zizkio, nola izan? Frutas de Aragon egiteko. Oidek, Xabier, frutas de Aragon. Eidak? Oi, txokolateak nizaten duk. Oidek. Eta hemen zekau, Hementxe? Erregetako roskoa. Sartu, Xabier. Zenbat gradutara, Josean? 250 gradun sartu. 250? Bai, Xabier, 250. Raro xamarra, bai, hori. Bueno, hementxe sartuko dugu. 250 gradutan. Tak. Den eta eman bazpare, eta hortxe. Bitartean hori egiten den bitartean, Joseanak eta biok, kitapen txiki bat hartuko dugu eta segituan gara bueltan. Trintxerpeko suhiltzaileek ideia benetan deigarria izan dute euren lana erakusteko, eta era berean diru estra pixka bat irabazteko. Egutegia kaleratu dute, baina ez edonolako egutegia, ez da hau nahi? Bueno, guk zerbait berezi egin egin nuen eta kalanda jo daukan arrakasta ikusita, badirudi asmatu duela, ez da? Oker ez banago, zuek zarete egutegi honetako protagonistak, ez da? Bueno, bai, argazkietan azaltzen dienaku eta, bueno, hasiera lotxapiskan egotetzi gu, argazkietan rola jartzeak eta baina, bueno, ez da diskutatzekoik eta, bueno, emetxe dago emaitze eta akitxak. Jaun Andreok, trintxerpeko suhiltzaile hauek, egutegi honetan, jantzita agertzen dira. Bai, ondo entzun duzue, erabat erroparekin agertzen dira. Okurrentzia bitxia izan dute, eta jendearen erantzuna oso ona izaten ari da. Ilara luzeak sortu dira egutegia saltzen den lekuetan. Zer iruditzen zaizu suhiltzaile hauen egutegia? Erosien, jau! Ona makestaiz esan mozkuntze! Jantzitxera! Lotzagarrixa, hola gertzia bez, eta erropa eta guztiz, ez da seikusta jauko tegan. Era guztietako eritziak entzun dituzue, baina argi eta garbi dago egutegi honek ez duela jendea epelutziko. Latino! Hemen txegara bueltan, earkigatxi zaleok. Erra, kitapen osa, Josean. Bai, da rosko hauea, ongo guen diz. Bueno, 25 minutuak pasa dira dagoeneko, 250 gradutan, eta atera ingo dugu, bai. Garantzitsua da, segurtasuna. Eta hemen dugu. Ui, txura, errazeka, Josean. Bai, Beka, Peru aldo. Hola, xe. Ufa. Eta, oain, eakutsiko izau, hau mozteko sistema berezi bat. Hemen dago kakoa, Tomas, Galdakaoko Tomas. Betu, hau hemen jarriko ju. Eta, oain, tornillo de banko baten jarriko ju. Betu. Tornillo de banko hemen dugu, sargenta pare batekin. Xabier, izango nahi. Eta nik ez dut ingo diat. Bai. Eta, hemen txe. Bale, Xabier, entzak jo ez dutu, Eta, oain, sistema kuriosoa, Josean. Bai. Trontzakin. Hartuko dugu. Eta, hemen. Hartu arnosa. Ba, duita hilo. Honek, gehiago zutu garro zerok, bestela honek ez dike. Eta, prest. Bueno, hemen txe. Ondo egatxu. Eta jasoko dugu
eta hemen dugu dagoeneko roskoa. Bai, ondo mozu ju, ikuste ju, etzeok, zei. Ikaragarria dut, nola geratu den, eta australianok eta ikaratuta geratuko dituan. Hemen oen rellenoen behar dugu, hemen trat, holaxe, ikaragarria joxan, segulako lana indiagoz, trontzagin, eta nata pixka botako dugu baina, ez da? Adios, adios. Bueno, holaxe, ondo bete, nataz. A ver. Esne gainez. Miru, Xabier. Ondo eraginda. Bai, a ver. Bestela nata ez baita, ondo ateatzen esne gaina. Eraitez paldimak ezek atatzen. Eragilak mutil. Aurreko damolinari. Esne gainan poteari. Oidek, Gaztainak erre hartian, txipli, txapla, pum. Barua falta kantatzeko. Bai. Bueno, ederki, oso ondo goxean, elegantea iaiz. Bai. Eta oain zetorrek Azkeneko txorrota bota jo. Holaxe, earki. Eta orain, botako dizkio, garrantzitsuena, Tomasi, Galdakako Tomasi, figurita edo aba, biak jarriko baititugu. Bai. Nun sortu beharko ditugu, Josean? Lasante barrun, Xabier betu. Lasante. Lasante adek, nubek libratu ezin baldin mabil. Hau hartzek eta honek... Beste probatu? Ez, eta honek libratu azik. Orduan asuntu adek, figurita tragatzen baldin baik baten batek. Orduan urrungo honen kiston gajararen jaukak eta ik bakik zenek handiken figurita. Eta orduan ez dago aitzagirik ez ordaintzeko? Oidek, orduan, tak, hemen bustiko ju. Busti, Xabier? Adiós. Eta, trap, barro zaten. Bueno, bai, ateazak. Hortxe? Trap, hortxe. Gerdik? Eutxi, eta oain. Eutxi. Tapa ingo dugu, roskoa. Oidek. Olaxe, hola. Eta inork ez dakik nundan figurita. Baino daurrengo egunean jakingo duzu, Tomasi. Eta horrela, esan ditzagun zeintzu diran osagaiak. Roskoa. Nata. Figurita edo baba. Eta libragarri edo lasantea. Bueno hoixe izan da guztia, Tomasi. Espero dugu lagungarri izatea. Joxan Tolosa, bai? Aurten jateunak patu zala, Aurten ez dago aitzakirik. Etxeo gaitzakik. Joxan Tolosa, eskerrik asko. Iri, Xabier. Earki gatxik zaleok, izan untxa. Egon guatxik. Igontxo eta, no? Bai, monte, ekarri kutsilloa. Bestera, kutsillokin, bestera oain produzioko ketorko juko eta dana behar jan izango ia. Bazetoztik, askar, moitu. Aiba. Fermin, atxitxin unotera. Guazeman kamaitzen data ondiokan ez da gertu? Lasai, etzen oso urrutia goango. Hemen da. Oine, aztu zaizkilo giltzak. Geot azkaragoa izaiu sartzen, gizagu. Neka, neu desgrazi jairia. Leheno alabakin nahikoa ez dauan atxo nahiko zestet ba, lokalea sartzen, karga inda. Atxitxe, lokalin, kargan je. Drogaditoko arrela horrek amena zuingo zilen bai, lan zikinak iteko. Negozioak, alakoak izatitun. Adios, bere bakardean aspertu eta zida, pelikulak asmatzen. Tazo isilik, Jon, inusente, eta tira, guazen lemalen, venga! Mendekan, Venga, guazen! Inusente ditut. Kaixo modazaleok, gietorri neguko etxeko arropen desfile honetara. Momentu honetan modeloak desmakilatzen ari dira eta une batetik bestera aterako dira etxeko azken joerak erakustera. Hementxe dugu, bizilagunari erakutsi ezkero lotxak hilko gintuen lehen diseinua. Etxean duzun zakur alu horrekin jolasean ibiltzeko aproposa. Eta sofan, telebista ikusi eta kolakauarekin zerri jartzeko batere problemarik ematen ez duen kamiseta vintage honekin kombinatua. Diseinu honek etxeko intimidadean lasai ipurdian azka egiteko apropos egineko zuloa ere badauka ezker ipur masailean. Bigarren hau klasiko bada. Ajea duzun igande hoietan etxean eroso egoteko jantzi ezin hobea. Ikusi nola daramatzan galtzak klase handiz. Esnatu berri jatorrek bezalaxe. Eta etxeko zapateiek ere, azkar jantzi eta eranzteko babutxa moduan propilo jarriak. Bisitarik ez duzunean etxean goxo egoteko diseinu paregabea. Beste honek bere senar zerbezeroak pultxoz irabazitako jertxe zabala darama.
bularretakorik gabe etxian lasa ibiltzeko aproposa. Pamplonika etxearen firmarekin aspaldi kustomizatua, eta igeltxeroa datorrenean harrera egiteko kulote klasiko hauekin kombinatuta. Diseinu hau, igeltxeroak zikindutakoa pixkanaka eta batere esfortzurik gabe garbitzen joateko aukera ematen duen ukitu hippie batek errematatzen du. Ta gure aldetik besterik ez. Datorren astean berriz izango gaituzue. 2007ko denboraldirako komuna garbitzeko diseinuen aurrerapenarekin. Zorionak denoi! Martxel, oain jolastu pixka panpiñakin, baina gero, raketakin entrenatu klaseak asuta, Ze, Carlos, oain tenisen hasi altzea. Naiara, ez kenduko lerua. Oain eman dieganak kopiatzeko adin hortan daude, eta tartan ikusi zunetik. Hala, Naiara, hartu patinetia. Nebili Martxelekin, eta kontuz motorra puskatu gabe. Noretan zaudu da hemen? Ba hemen txe, Martxelei raketa aterozi jo eta eguali txarraitu nez babarroa. Banakin hemen emozin dela, ez da gizatik baina. Ba, tenisiko klasetan aputatu. Eta ez dakizu ze talento dakan. Bai? Ja. Martxel, barribita zen burua, ez da pelota. Ikusi aldezu, eskerrakin botau. Martxel, hartu raketa entrenatzeko. Aiene. Naiara! Patinetia zentzeko eskui gabe, heldu bi eskukin, aurre biratu. Hola, bai. Zuen da tenista izango ala guria, artista hutsa, seguru. Ba, artista mundu hortan kompetentzia ondila do, Naiara, pelota ez da rautza, ez, ta unai ez da olua, kontxo! Igual amutan bete nahi izango, baina batzutan eman guni joge. Betu guria. Pazientzia, Martxel, ez petraldo horregatik, eskatu jo zunei raketa zuria data. Nahi xalau, nahi ez raketa. Emateko! Hola! Ai, amaz, ezketa eman milona. Esan izu bezkarra ikerre jakala? Baina burutu bera sortu jo la raketa, Carlos? Martxel, zein dizu! Martxel! Zigortuta, Bi aste beti ikusi gabe! Pasa etxea! Guazen etxea! Desde luego... Ai, Naiara, favorez! Gizonakin ezkintzeko mukillak, hombre! Aio, Maia! Guazen, Martxel! Baina, barkatu, Ta venga, ta guazen etxeak, segin nire aurretikan! Xintekin gabe nahi, De luego... Venga, guazen! Nolakoa zaitugu bizitza. Garra, sartu ja. Zenbat gauza pasauteian hemen. Oroitze benek. Hola, benek. Tailerreko lana utzi eta aurreneko kupela hor zinun euna. Pasatzen denboa. Haute gainea. Arma sekretari bat deuta. Nausi, oain bat deu. Temporadan inaugurazioa garda, eta komun guztik ataskatuta, Ik beti romantizismoak entzen gazta uzeli, zapotu da! Oizta txarrena, txureta zintak ez ditu ekarri, eta membrillo kaja pila bat falta dia. Hoi irilanak, ba! Nik nahiko lan indiat. Gure arma sekreta lortzen. Bomba atomika ez dago izango duzu. Kietor! Alemanetik ekarritako inoxidaule txikita. Doizten kupelen. Esan da... Kietor! Kusikoek, inaugurazioa astean nion. Bestela suerte txarra gertzen mendik. Baina, instrukzioa lotuko izkit. Amen. Ber joven kupelen funtzionamenden. Nik alemana balagei, asintxa. Bueno, nik bi zakizkit nausi. Heit Hitler! Nausi, gazta guzik atera ditut. Ze gehiagin mardet. Gaztea nik ateokit baino buztanetik. Zenek atea eski gara ikuska kanpoa. Nausi, eske. Eske. Iniziatiba faltaek, asentxeo iniziatiba.
Ne agindu hoi, aurreatu bete! Alako gizon puskatan mahalena ezela neharrez. Atentzio jartzea bestik eztek! Nausi, jarriko turrukon atentzio gehiago. Hortzezio bak, akua! Sei, barrila, bi ordu gatzituk eta inaugurazioago. Baina bai uzoze. A ber, koño, topatxik, Andria gana aldi, kotxia. Bai, beti badizioze, kotxa hosti jorrek. Zoni, txon alemana hosteko, koño. Bai, alemanak, eta beak nik aso. Eta baino horrek ez zertago balio. Buah, Idu, nola molatzen zure atxonak, Ja, ez que un zinion asko zeharra da. Ja, eta gaina presentxo benian eta zaigu. Txaval, azkenian zorretan egongo zeate, tio. Ikusten, zezan dizuet, atxona sekuestratu duen negoziotan ibiltzeko. Mesedez eidure, baina atxitxe sekuestratibe, ez da bazu lotzaikala. Sekuestratu? Ni arki asko neon, beste sargento etorri horretik. Bai, txabal, ez ez ikusi, ze ondo ite ditun animalin soinuk, tio, ba? Ikusten, esaten izuen eipa, eta zu segi etxea pelikula ikustea, bestela hementxe sekuestrako zetxueta. Begoñita! Zon hondik eta zau botilia! Eroskitik, nekane, eroskitik. Aurre hartu eta atentzioa jarri. Alemana. Ta ez du ezertako balio. Bueno, hausi jai, kupela hausi zaio. Baina zer egin. Bakit, ta ez da enteatu lehingo. Asintxo, zertan eiez? Ba, hemen txen hausi, arazoi aurre egiten. Gua, Asintxo. Mutil hona, baina... Moxa marra. Benna. Ta zer da ba, eamen berden hau? Ba, alemanitik ekarri duen kupela inoxidable bat. Ta izoratu alda ba? Berak esan du ez dura zertako balio. Ez da ondo orduan. Bueno, orduan... Nik asion txatara ira emango dugu. Diru biskatatze duen. Heldu. Nausi janita zaharro ongo da. Ez zaio sekula azuko aurtengo inaugurazioa. Sagardo denboraldia berria. Asintxo! Hori hogeta. Eman eurra! Eta aurreneko tragua, Alemaniatik egarritako kupel berritik joko deu. Jo, Julian, Alemania punta niogunez honen bila. Urberuan, ba, Japaneiko urdeposito. Zemeka bendion. Asintxo! Asintxo! Zer nausi, sorpresa handi jartuko guen. Ze sorpresa zaiez. Ik zer daki kontaz. Leno telefonotik itzeiten nahi zinean, ba, alemanan kontu bat, ez zula funtzionatzen, da bat abeste, eta orduan ba, konpondu indiat. Konpondu? Ne Andrian kotxia zain inun. Ez inoxidabliaz. Zein dek ne Alemaniako kupelakin. Nausi, nik asion txatarria zautza aldezu. Aure, Julian! Inoxidable erikiko jazu! Gaur panteoia inauguratuko jat. ¡Ánimos! Ilasku, zaila, zaila eta gero aurrezko dantzatzen, hor. Zure gaimarre, baina nik eroto beto, sentitzen naiz. Ja, harik eta geinain. Ja. Aurrezko ez da, baina horrek irrintzera botatzen ziko, askuk, Egon nahi xirik, sentiratu eguat eta... Ai, Mikelke, zure dadia zein okurreten gako alako esfuerzuk etxen asti. Zein kristok esan zeban deporti etxia osasungarri xadala, hombre. Bara, azu eski honi, aurtengo asmo honak. Asmo honak etxegi, baina bukau dana da gaurko saioa. Bai, talakizue, urrungo hastian hemen izango gehala. Betiko tokixan eta betiko ordun. Asmo hobiekin, Eta gainea, ale loren urtia dia. Bueno, guazemak! Pasazine,
Bueno, Juanikote eta ze Juanikote, hori, ze. Bueno, por favor. Ei, zeo, xe Ramon, xilika, oh? Zerraka, fistula, o? Eixi, zarekin, hostia. Ui, este txarra. Gure urteago, konfera hautezkoa. Eske. Iniziatiba falta egan, ixitio. Gaur, lehentxu horretiatu behar diego, Ja, zita importantia zekar guztien goiz.